Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur urtarrilaren 8a da asteazkena eta orain eguneroko edukiak ikusten hasiko gara. Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara. Diario de Noticiasen titular eta argazki nagusian Sánchez koalizio gobernuko burua izango dela azpimarratzen du, 8 hilabeteko blokeoaren ondoren. Horretaz gain, beste albiste batzuk ere jasotzen ditu azalak. Hala nola, hiru atxilotu izan direla taksistei eraso egitea egotzita Iruña eta Berriozarren. Edota, 13.000 pertsona baina gehiago atera direla pobrezia larriko egoeratik bermatutako errentaren lehen urtearen ondoren. Bukatzeko, kiroletan, eskubaloiko estatu mailako txapelketan infantilek urrea lortu dutela azpimarratzen du Noticiasek. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Noticiasek bezala, bai titular nagusia eta baita argazkia ere, Sánchezen inbestidurari eskaintzen dizkio. Eta komunikabide honek, Sánchez kongresuan babes gutxien jaso duen gobernuburua dela azpimarratzen du. Gainera, ERC-ek ez zaiola Espainiaren gobernagarritasuna axola jakinarazi duela, eta Jone Belarra Nafarra estatuko garapen idazkaria izango dela ere nabarmentzen ditu atzoko inbestidura saiotik. Lehenengo koalizio gobernua izango dela gogorarazten du argazkian, eta Sánchez eta Iglesias ageri dira. Horretaz gain, beste zenbait albiste jasotzen ditu. Gobernu foralak argitu duenez, Guardia Zibila ez da errepidetan egongo aipatzen du, eta baita Iruña eta Berriozarren bi taksista erasotu eta zauritu dituztela. Bukatzeko, kiroletan, Osasunaren zenbakietaz mintzatzen da, lehenengo buelta eta gero. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Eguneko albistea, Sánchezek nahikoa boto eta beste politika bat egiteko exigentzia jaso dituela da. Horretaz gain, politika arloan Junqueras Eurokameran berdeen lehendakari ordea izendatu dutela ere gaineratzen du. Bestalde, Euskal Delegaritzak presoen askatasun eskaria Parisera eramango duela ere jasotzen du gaurko azalak. Baita pentsioi buruz, CFDT sindikatuak eginiko proposamena aztertzeko bilera deitu duela Parisek. Horretaz gain, Estatu Batuek haien aliatuek hasitako Irakeko erretirada mahai gainean jarri dutela ere nabarmentzen du komunikabide honek. Eta bukatzeko, Dulce Pontes abeslariari egindako elkarrizketaren zati bat ere jasotzen du azalak. Berria ikusiko dugu orain. Pedro Sánchez Espainiako presidente aukeratu dutela da albiste nagusia, bi botoren aldearekin, eta 40 hamarkadan aurreneko aldiz koalizio gobernua eratuko dela. Hala ere, Berriak aurrekontuak eta legeak onartzeko babesak falta dituela gaineratzen du, eta eskuinak gogor estutzeko asmoa duela. Horretaz gain, beste albiste batzuei ere tartea egiten die egunkari honek. Soleimaniren hiletan, 56 bat pertsona hil direla jasotzen du besteak beste, jendea lasterka hasita. Bakegileek Frantzia bultzatu nahi dutela ere dio azalak, justizia transizionala ezartzen has dadin. Eta baita Finlandiako gobernu berriak 24 orduko lan astea proposatuko duela iragarri duela ere. Bukatzeko kirolei dagokionez, Loik Txetou txirrindulari ohiari egindako elkarrizketa dakar gaurko Berriak. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Sanferminetako mahai zabala osatu dadin eskatu dutela dio. Horretaz gain, Nafarroa errenta banaketa berdintsuena duen erkidegoa dela ere azpimarratzen du. Eta bukatzeko, PA-30 errepidean erorita Oiokin, 86 urteko txirrindulari bat zauritu dela jasotzen du Orrialde Nagusiak. Aipatutako albisteez gain, ere jakin izan dugunez, Nafarroa errenta banaketa berdintsuena duen erkidegoa da. Lurralde bateko desberdintasuna neurtzen duen Gini koefizientea 2017an 24,7an kokatu zen, estatuko 33,2aren aldean. Eta egoera hobetu egin zen azken urtean, 2016ko 26,5-etik 2017ko 24,7-ra. Datu horiek Eskubide Sozialetako Departamentuko Errealitate Sozialaren behatokiak urtero egiten duen Nafarroako pobreziari eta desberdintasunari buruzko 3. txostenetik ondorioztatu dira. Europar Batasuneko datuekin emaitzak alderatuta, Nafarroaren portzentajeak Europar Batasunekoak baino baxuagoak izan dira azken 7 urteetan.
Gainera, Europar Batasuneko bi estatuk soilik gainditu dute, eta Finlandia eta Norvegia bezalako herrialdeen parean aurkitzen da. Era berean, desberdintasuna aztertzeko erabiltzen den beste adierazle bat kontuan hartuta, hots pertzentilen artean ratioen bitartez desberdintasuna neurtzen duen S80, S20 kozientea, Nafarroa Espainiako komunitaterik berdintsuena da, 5,2 batez bestekotik 3,9-rekin. Adierazle hori nabarmen jaitsi da azken urtean, 4,4-tik 3,9-ra jaitsi baita. Pobrezia larriari dagokionean, Nafarroa estatuan portzentaje gutxieneko autonomia erkidegoa izan zen aurreko urtetik, 44,5 jaitsi baitzen, 4,7-rekin, bizi baldintzen inkestaren arabera. Adierazle hori Espainian 9,2-koa izan zen. Zenbakien aldetik, pobrezia larrian 30.110 pertsona izatetik 16.724 izatera iritsi ziren, hau da, 13.448 gutxiago. Zailtasun gehien jasaten dituzten pertsonen erradiografia zehatzagoa egin ahal izateko iturri propioa erabili da, alegia Nafarroako errentaren estatistika. Atalase handiagoa erabiltzen duena eta Nafarroako zona ezberdinak aztertzean analisi zehatzagoa egiteko aukera ematen duena. Adinari eta sexuari dagokionean, aipatzekoa da pobrezia larriak eragin handiagoa duela emakumeengan eta 16 urtetik beherakoengan. Emakumei erreparatuta, kopuru hori 112 iristen da gizonezkoen 110,8-aren parean. Aurren pobreziaren kasuan aldiz, 11,4 batez bestekoa baino askoz ere altuagoa da, 118,3-koa, eta 65 urtetik gorakoena, baino 4 aldiz handiagoa. Halaber, aipatzekoa da pobrezia larriak eragin handiagoa duela Nafarroan bizi diren atzerritarrengan, bertakoek baino 5 aldiz handiagoko tasetara iristen baitira. Aldiz, Espainiar nazionalitatea duten atzerritarren pobrezia tasak baxuagoak dira, baina hala ere, bertakoak baino 3,5 aldiz altuagoak. Gizarte zerbitzuko arloen arabera, aldeak daude Nafarroako iparra eta hego artean. Esate baterako, iparekialdean pobrezia larria 8,7-koa da, Tuterako zonan 16-koa, eta batez bestekoa berriz 11,4-koa da Nafarroako biztanleriaren errentaren estatistikaren arabera. Iruñeko auzoetako pobreziari erreparatuta, Buztintxuri, Alde Zarra, Txantrea, Etxabakoitz, Milagrosa, Errotxapea eta San Jorge auzoetan pobrezia tasak foru hiriburuko batez bestekoaren gainetik aurkitzen dira. Zehazki, Etxabakoitz auzoak du tasarik altuena, pobrezia erlatiboari nahiz larriari dagokionean. 32,6 eta 118,3 urren ez urren. 2017an, azken urtean hiriburuko batez bestekoarekin alderatuta egoera hobetu bada ere. Ermitagaina aldiz, tasa gutxieneko auzoa da. 2017an, Iruñeko pobrezia larriaren batez bestekoa baino 5,5 puntu gutxiagoko tasa izan zuen. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, oroar, giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu. Aurreko egunetan bezala, barnealdeko zenbait txokotan lainoak luze iraungo du. Eguzkia ez da eguerdi edo arratsaldeko lehen orduak arte agertuko, eta temperatura baxua izango da. Gainerako tokietan berriz, hodei gutxi izango ditugu eta eguzkitsu egongo da. Temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik espero, lainoaren iraupenaren arabera, eta haizea ahul ibiliko da. Zenbait egunetan giro lehorra nagusitu ostean, bihar, ostegunean, euritara joko du. Egunaren lehen partean, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, baina Araba eta Nafarroa hegoaldean laino trinkoa eta iraunkorra sortuko da. Haizeak hegoaldetik joko du hasieran, baina arratsaldean fronte bat iritsiko da eta haizeak ipar mendebaldera egin eta indarra hartuko du. Zerua estali egingo da eta euritara joko du. Frontea pasatzearekin batera, temperatura jaisten hasiko da eta azken orduetan elur maila 1000 eta 1200 metro inguruan egon liteke. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1324. Urtean Marco Polo esploratzaile italiarra hil zen. Egun berean, baina 1642. Urtean Galileo Galilei, italiar filosofo, fisikari eta astronomoa hil zen.
1888ko urtarrilaren 8an, Julene Azpeitia idazlea eta ikastolen bultzatzailea jaio zen Zumaian. Beranduago, 1925. Urtean, Elvis Presley musikari estatubatuarra jaio zen. Horretaz gain, 1942. Urtean, Stephen Hawking fisikari britaniarra ere jaio zen, eta 5 urte beranduago, 1947. Urtarrilaren 8an, David Bowie abeslari britaniarra jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Etxaurin, Etxauribar itsasu marrazki lehiaketa zabalik da 3 eta 12 urte bitarteko haur eta gaztetxoentzat. Etxauribar eta itsasuko harremana dela eta, itsasutik elkarteak eta Etxauribar lanean elkarteak marrazki lehiaketa antolatu dute herri hauetako haur eta gaztetxoek elkar ezagutu dezaten. Etxauribar edo Etxauribarrekin erlazioa duen edozein gauza marraztu beharko dute itsasuko aurrentzat, A4 formatuko horri batean. Lanak aurkezteko epea zabalik izanen da otsailaren 21 arte udaletxean, eta 2020ko ekaineko Etxauriko jaietan topaketa bat egingo da bi herrietako parte hartzaileentzat. Iruñean, Zibibox sareak 266 ikastaro eta bizita gidatuko eskaintza proposatzen du otsailetik maiatzera bitarteko lauhilerokorako. 4600 toki baino gehiago eskainita. Izen emateak gaurtik aurrera egin daitezke Zibiboxetan, 010 telefonoan edo udaleko webgunean. Ikastaro eta biziten eskaintza gaikako 6 ataletan sailkatu da. Norbanakoaren garapena da atalik zabalena, hartzaile ezberdinendako 114 ikastaro dituelarik. Sukaldaritza eta nutrizioko ikastaroak programatu dira, norberaren osasuna eta ongizatea lantzekoak, hizkuntzak praktikatzekoak eta sasoian mantentzekoak. Sormena izanen da beste 76 ikastaro bilduko dituen atalaren ardatza. Gainera, aurrentzat propio 29 ikastaro eskaintzen dira. Bestetik, Zibibox sareak teknologia berriei buruzko 24 ikastaro eskaintzen ditu, 5 bloketan bereizirik. Oinarrizko informatika, diseinu grafikoa, ikusentzunezkoei buruzko maker ikastaroak, elektronikako eta irudekoak eta musika ekoizpenekoak. Ezagutza atalari dagokionez, 7 ikastaro daude, eta hor, azpimarratzeko modukoak dira Done Jakue bideari buruz programatutakoa, munduko zinemaren historiari buruzkoa eta arte garaikidera zein musikara hurbiltzeko ikastaroak. Azkenik, 6. Atala herritarrei dago zuzendua. Errebeldeak eta arriskutsuak ikastaroaz, Iruñerriko labore egutegiari zein lurzorua ongarritu eta hobetzeari buruzkoaz eta baratze ekologikoari buruzkoaz. Bukatzeko, gaur abiatuko da dantz dantzagunea. Iturramako Zibiboxean, La Faktoria Sormen Zentroko ikasleek egiten duten lanaren erakustaldi esperimental baten bidez. Zikloa dantza garaikideko 5 ikuskizunek eratzen dute, haietako bat aurrei zuzendua, eta urtarrilaren 18 arte jarriko dituzte ikusgai 3 euroan bakoitza. Zikloa La Faktoria nazioarteko Choreographic Center taldeak hasiko du gaur. Noainen egoitza duen dantza garaikideko sormen eta irakaskuntza profesionaleko zentro batek, zentroko ikasleek egindako lanen erakustaldi esperimental baten bidez, Lanak prozesuan, behaurpegia izenburuaz, emanaldia 8:00 hasiko da. Lan artistiko hauek jendaurrean aurkeztea da ikuskizunaren xedea. Ikusleekin elkarreragintasunez jardute aldera sormen eta adierazpen prozesuan horiek engaiatuz. Ostegunean 8:00 Cielo Raso Euskal Konpainiak harria taularatuko du. 3 antzeslarirendako ikuskizun bat. Erresistentzia, konkista eta porrota esploratzeko bidetzat hartuta. Gorputzaren gogortasuna eta usturaren unea ustekabean gertatua. Dantzek gainera aurrei zuzentzen die bere ikuskizunetako bat. Urtarrilaren 11an izanen da, larunbatean, Maduixa konpainiak taularatuko duen Lu antzeslanaren eskutik, 2 saiotan, 5:00 eta 6:30. Izenburuak bidea esan nahi du txineraz, eta mundu plastikoaren magian eta poesian murgiltzen ditu ikusleak, puntuak, lerroak eta formak erabilita.
Muntaiak, dantza, grazia, ikusentzunezkoa eta arte plastikoak uztartzen ditu. Aurren lanari buruz ez ezik, eguneroko bizitzaren latzari aurre egiten dion fantasiari buruz ere hitz egiteko. Goazen orain, aste hontako agenda errepasatzera. Bihar, dantz zikloaren barne, harria ikuskizuna eskainiko da Iturramako zibiboksean arratsaldeko 8:00 eta 3 euroko sarrera ordainduta. Gainera, ziklo honek urtarrilaren 18 arte iraungo du eta guztira 5 ikuskizun eskainiko dira, guztiak Iturramako zibiboksean eta 3 euroren truke. Ostiralean, urtarrilaren 10, Goazen 6.0 ikuskizuna egongo da Baluarten. Bi saio eskainiko dira, bat 6:00 eta bestea 8:00. Sarrerek 18 eta 20 euro artean balio dute. Ostiralean ere, urtarrilaz hasiko da urtarrilaren 31 arte. Sanduzelaiko zibiboksean izanen da, eta kontzertuak ostiraletan izango dira 7:30 sarrera librearekin lehenagotik gonbidapena eskatuta. Asteazkenetan konferentziak ospatuko dira eta erakusketa bat ere egonen da ikusgai. Larun batean, goizeko 12:00, sormenezko esperientzia eskainiko da pigmentu naturalak erabiliz kondestableko zibiboksean 1 eta 3 urte arteko txikiei zuzendua, eta sarrerek 2 euroko prezioa izanen dute. Egun berean eta kondestablen ere, baina arratsaldez, familiendako zinema egonen da euskaraz. Biki Bikingoa filma ikusteko aukera izanen da arratsaldeko 5:30. Larun batean ere, 7:30 hasita, Desolation Metal Festen bigarren edizioa izanen da. Sarrerek 12 euro balio dute aurrez erosita eta 15 euro leiatilan erosiz gero. Egun berean, Johann Straussen urteberriko kontzertu handia egongo da Gaiarren arratsaldeko 8:00. Sarrerek 40 eta 44 euro arteko prezioak dituzte. Urrengo egunean, igandean, El Cascanueces Errusiako balet klasikoa egonen da ikusgai Baluarten arratsaldeko 7:00. Sarrerek 30 eta 35 euroko prezioa dute. Igandera arte gainera, Star Warsen erakusketa egongo da Baluarten 8 euroko sarrera ordainduta. Bukatzeko, denbora gehiago izanen da, hiru ari hori erakusketa bisitatzeko Ciudadelako labean. Otsailera arte egongo baita ikusgai. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, inork ez digu esaten kantuarekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Hiru. Inork ez digu esaten zer izan behar dugun orain, zenbat balio dugun, zenbat balio dugun bihar. Inork ez digu esaten noiz eroriko garen berriz, nola begiratu ispilua han atzera. Iltegia dauzkagu lasai, kalea zeharkatuta laugarren batean. Nola eutzi bizia emazin zuten ezurrei, ondarraskuan bezala lurera jauziz daitezen. Nola eutzi bizia emazin zuten ezurrei, ondarraskuan bezala lurera jauziz daitezen. Inork ez digu zaten zer bizi daukan lahaburrak, ze altura duten olatu beki baietan. Inork ez digu zaten nola utzi gure gorputzak inoren esku, gorputzak inoren esku. Iltegia dauzkagu lasai, kalea zeharkatuta laugarren batean. Eutzin bizia emazin zuten dezurei, ondarraskuan bezala lurera jauziz daitezen. Nola eutzin bizia emazin zuten dezurei,
ondarraskuan bezala lurera jausiz daitezen zer izan behar du. Noiz eroriko garen, nola begira hatu izpiluan atzera, inork ez digu esaten. Nola eutzin bizia emazin zuten bezure, ondarraskuan bezala lurera jauzi daitezen. Nola eutzin bizia emazin zuten bezure, ondarraskuan bezala lurera jauzi daitezen.